Iraunkorra da garraioa, tailerra egin aurreko lanean, ikasleek beren leku aldatzeak aztertu eta kuantifikatuko dituzte. Hiri mugikortasunean duten esperientzia. Gorantz doan mugikortasunak ingurumenean, gizartean, kliman, osasunean eta barretan dituen eraginei buruzko datuak ezagutuko dituzte tailerrean. Azkenean, ikasleek lan neketsu bati egin beharko diote aurre. Garraio bide desberdinek ingurumenean dituzten ondorioei balioa ematea eta garraio bidei aplikatzen denean iraunkor hitzak duen egiazko esanahian sakontzea. Garraio bide osasungarria da bizikleta. Eta hirian barna askoz ere lasaiagoa eta garbiagoa den modu batean ibiltzeko aukera ematen du. Mugikortasun iraunkorrari buruzko hizketaldian, gure berberetan autoek eta bizikletek duten harreman zailaz gogoeta egitera bultzatzen da. Bizikleta bultzatu nahi da. Hiria, bizikletak gainetik ikusteak, pertsonen altuera berberean, hiri berria, maitagarria, divertigarria erakutsiko die, beste ritmo batean. Modu seguruagoan erabiltzeko ordea, ikasleek hobeki ezagutu beharko dute beren bizikleta. Zer joan daitekeen gaizki aurreikusi eta irtenbide eraginkorra eman beharko diote. Honen bestez, bizikleta doitzea ziurtatzeko oinarrizko mantentze lanak ikasten hasiko dira, eta hartara, bizikletak iraungo diela bermatuko dute. Programako edukiak barneratzeko eta jokaera arduratsuak indartzeko, Iruñerriko mankomunitatea ikastetxera joaten den autobus bat jartzen du taldearen esku. Ikasleek parte hartu dute tailerrean, ezagunak zaizkie unitateko edukiak, eta orain zerbait berezia behar dute. Beren txantxean eta parodien bidez, pertsonaia batzuek begien biztan jarriko dituzte, jokaera eta jarrera batzuk autobusaren barrian. Hain zuzen ere, elkarrekin bizitzeko den gune horretan. Ikasitako guztia simplifikatu egingo da, bestearen tokian jartzen jakitea da. Proposatzen diren jarduera guztien artean, behar bada deigarriena da hau. Oroitzapen sakona uzten die ikasleei. Pertsonaien antzezpena, imitazio bakoitza, txantxa bakoitza, ibilbidea bera eduki didaktikoak dituen gidoi zaindu bati dagozkio eta giro lasaian gertatzen dira. Orain denek ezagutzen dute gertutik autobusa, dituen alde onak eta txarrak, bai eta erabiltzaile direnez, dituzten eskubideak eta bete beharrak. Arauak eta jarrerak barneratu dituzte. Eta eguneroko jokaera arduratsuetan islatzen dira horiek. Hirian barna ibili eta gero, ideiak argi dituztela jaitsiko dira ikasleak autobusetik. Hiri garraioa eta mugikortasun iraunkorra programak joaten eta etortzen irakasten digu. Baina aintzat hartuta ezagutza, ohitura eta jarrera berriak, hau da, iraunkortasun irizpideak aintzat hartuta ibiltzen. Joan etorrian ibiltzeko premiaren eta gure eta inguruan dugun ingurunearen bizikalitatearen arteko oreka lortu behar dugu. Gure eskubidea da, baina baita geroko belaunaldiekin dugun bete beharra ere. Helburu horixe bera jarri dio bere buruari Iruñerriko mankomunitateak. Hain zuzen ere, hiri garraio eta mugikortasun iraunkorrari buruzko ingurumen heziketako programaren ideia da,
eta hori bultzatzen du. Nola nahi ere, helburu hori lortzeko ezinbestekoa da eskolako komunitate osoa inplikatzea, irakasleak eta ikasleak, eta bai Iruñerrian bizi garen guztiak ere.